Ni Maider. Ni Gorka. Ekain. Bueno, jola, ezin dugu, bai. Hauxe bakarrik. Zer zelan? Bueno, fisikoki ja ondo, baina psikologikoki gehiago kostatzen ari zait. Zelan dara zuen ben izen zan, ez? Bai, justo hemen parke honetan. Ni negoen hemen behan, eta hori mutiko bati nire gana etorri zen esatera ea que si maricón, que si das asco, que me fuera de ahí, eta ni esan dion, que yo no me iba a ir. Nahi baduela, bera joatea hortik, eta orduan, ja, golpe bat, eta ez dute zer gogoratzen. Eta bera, onzan bakarrik? Ziren 13. 13? 13 lagun. Karo, nik ezin nuen defendatu ez da ezer. Kaudanak zure kontra, ez? Bai, gainera lehenengoa atxetik etorri zitzaidan, eta ez nuen ez da ia ikusi beto. Lurrera edo jauzi zinen? Bai, nik ez dut gogoratzen, zeren oso askar izan zen, baina bai. Jo, tio. Ni behuda partean izan nintzen eraso baten testigo, ni lagun bat Jose Urien, lagun muntil homosexual bat, eta, bertara sartu garri zen nintzen, ez dut ulertzen ekain, ze nik lehenengo pertsonan ez dut bizi izen, baina, imaginetan dut zela bizan marzen egoera. Joan hor laguntzen, edo? Niri? Bai. Mundu guztia. Pisu Azakura eraso homofobo bat ikusi eta biktimaren defentsan sartuko ez bazina. Baina baldin bada burruka bat, eske ni ez naiz burruketan sartzen, niri hori ez zait gustatzen eta normalean buelta eman eta alde ditzen naiz. Nahiago dut bazpare urren egon, uste dut edo albo batetik edo bestetik beti gaizka maituko detela. Iruditzen atela lotxagarri ez hartzea defenditzen, lotxagarri. Eta ikusten dozu, tipuak bak nortzuk diren, supongo, ez? Ez dakit, nik ez dute zer bakarrik gogoratzen dut, niri inkrepatxera etorri zena. Erritik ez duzu ikusten. Baten bat bai ikusi dut. Bai, ¿Qué dices, tío? Fatal, Batekin kotxean kruzatzen, justo semaforo batean, geldutu ginen ventanilla con ventanilla, eta bestean el Mercadona, haciendo la compra. Con toda la familia. Bai, beste aldera begiratu nuen eta listo. Haiek ez aia sola, haiek joaten dira fardatzen, haiek izan direla, los que han pegado el maricón, bai. Homofobixi pentsaen egana txartu araz, ondekan agresioi berbalak eta fizikuk goten diz, eta ez da onargarrixia. Hemen izen zen mobilizazioak eta bai, ez? Bai, izan zen pasada bat. Parte horretatik? Ni hasieran ez nuen nahi, enuntxatu bai, baina ez nuen nahi dar la cara edo... Sozialki, baina gero ja hasi zen errebuelo, tal cual. Egon zen mobilizazioa hemen, baina nik ez nuen etorri nahi. Eta etorri zinen? Baina azkenean bai. Hau, ez un petau de gente. Bai, ez? Ja, jo, eske... Asko eskartu zen duen, vamos. Bai. Ume pilo bat etortzen ziren niri bezalkadak ematera eta bar. Ekain, zurekin gaude. Nik uste dut ekainek erasotu moduen babes hori momentu horretan eskertu zeuela. Naiz eta gero azkenan jenteak iztuten dugu apur betez, baina momentu horretan plaza baten hainbeste jente biltzen nik uste dut asko eskertu zeuela. Eta Gorkak ekainen ahotik entzun dute gertatu zena. Orain Silviarekin egongo dira. Eta ama modura, historia guztia nola bizi duen kontatuko die. Deitu ninduten telefonoz, beste baten ama. Ja. Galdetzeko ea zer modu zegoen ekain. Eta zu, Eta nik ez nekin, zer. Ja. Orduan enteratu nintzenean, pentsa. Bera joan zelo egitera bikotearen etxera. Ja. Zertarako emongo zidan disgusto hori. Zer deituko goizeko seiretan desatuko hori? Zure bila joateko ospitalera, ondo nago, etorri ospitalera, kolpe bat izan du. Edorrelako zerbait, eta ja kontatuko zen idat. Baina niretzat gogorrena izan zen, esan zidanean, hori, kolpea zuela hemen burua, eta nik botanion eskua burura, eta bazituen bat hemen eta beste bat beste aldean, justo bi aldeetan, nire eskua beteta. Osea, nik egin duen horrela, eta kendu behar izan nuen zezin nuen ikutu. Eta nik esan dut hasieratik, osea, nire semea suerte handia izan du, ze beraiek hil zezaketen. Orduan, bera hilda egon ziteken, eta bestea jarraitzen zuten jipoitzen. Orduan, nik delito de odio eta homofobia eta guzti hori, bale zehargi izan da, beraren gana joan direla horrezegatik. Baina nik, gero gertatu zen Samuelena, edo berdin ditea Zornotzan gertatu dena, nik hasieran esan nuen. Hil behar zuten, hil behar dute pertsona bat, poliziak zerbait egiteko. Ekainen ama ikusirot gogor, amorruaz, eta burukan etxeko prest. Niri beramak mondozten impresioa da,
oso gogorra dala, eta oso fuertea dala, ez? Komentatu didate hori, gurea izan dela, apurtxo bet apurtu duena, eta orain jendeak ja gehiago salatzen duela, ez duela beldurrik izango, edo hori espero dugu. Baina, klaro, denbora pasa, jendea horbiltzen da zugana, jende pillo, baina realitatea da, ahaztu egiten da berehala. Gizartin erantzune, izan berde, ez bakarrik manifestazioi bat, ero kontzentrazio bat, hortik arata bajun berde. Osa, akzinoi zuzena izan berde. Salako injustizian aurrean, bete behar bat da herrian partetik babes bat emotea. Hombre, azkenean orain berriro jarraitzea honi buruz hitz egiten garrantzitsua da. Bai. Ze bestela badakizu gauza gertatzen dira, berria da berria gaur eta bi azten ditugu gauza. Horrez egaitik gaude, bestela, ez gineatek egon.